Osasun iraultzailea FM-ren 23. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren helarazpena, arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzailea FM-ren 23. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utzik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz. Jagoba Arrasaterekin hain zuzen ere. Jagoba futbolari ohia eta futbol entrenatzailea da. Futbolari gisa, bigarren B mailako eta hirugarren mailako taldeetan aritu zena, eta entrenatzaile modura Reala, Numantzia edo Osasuna bezalako taldeekin aritu dena besteak beste. Egun, lehen mailako beste talde bat gidatzen dabil, Mallorca futbol taldea, zeinekin hurrengo bi denboraldietarako kontratua sinatuta daukan. Hurrengo minutuetan podcastean, entrenatzaileek jasaten duten presioaren inguruan, futbolak izan duen evoluzioari buruz, edota euskara bezalako gaiak landuko ditugu besteak beste. Denborarik galdu gabe, goazen elkarrizketarekin. Jago Arrasate, ongi etorri podcastera, zer moduz gaude? Ondo, porretan beti ondo eta berritxun badago beto. Elkarrizketari hasiera emateko ondorengo galdera honekin hasi nahiko nuke. Zein izan da Jagoba Arrasatek egin behar izan duen ibilbidea, egun den entrenatzaile profesional izatera iristeko? Bueno, ez da bide zuzena izen, errebuelta batzuk egon di, baina batez be pasinoi ipini, eitxesun horrei, eta bueno, umetatik guztago izagate, eitxeke barron sartuzten kirol bat izan da, lehenengo praktika dutena, eta gero, bueno, ikesetxeko hori erakusten saiatuna, eta formetan jarraitzu, eta bueno, zorionez, aukera hori deuket gaur egun, nire pasin hori ogibide bihurtzeko. Futbol jokalariei ingo diogu orain tartetxoa. Dozenaka eta dozenaka futbolarirekin lanean aritu ondotik, zein heldu da gehien Jagoba Arrasateren bihotzera? Ez dakit asko, baina normalin urte gixen pasauzu zen jokalarisek heltzen di bihotzera, ez? Adibidez Inigo Perezea 3 urte gonitzen Sorian eta 4 Iruñan, 7 urte eta gaina da oin entrenatzaile raion eta da pertsona beti limitera eritu zaitxune, pentsau gara zitzen dutzune eta kuestionau gauzak eta bai Inigok adibidez entrenatzaile hobe bat egin nahitxu eta bai Inigo esango neuke eta gero Osasunan urte asko eukitxua zenak ez, Boyer, Sanjurjo, Roberto Torres, Unai, David García horrekin gelditxeko nitzake. Jagoba, duela egun batzuk nerabe futbolariei beraien errendimendua hobetzeko elikadura aholkuetan oinarritu zen hitzaldi bat emanien. Bertan besteak beste, futbola fisikoki geroz eta demandatzaileagoa dela azpimarratu nien. Gero eta sprint, jauzi edo intentsitate altuko mugimendu gehiago egitea eskatzen duelako. Zuk zeuk ere azken hamarkadetan edo 1980ko hamarkadarekin alderatuz ikusten edo nabaritzen duzu aldaketa hau? Bai, etengabe gainera aldaketa hau holandoi ez. Ni goratzena guaz eginen gara isen esatzen jokalari resistentik nahi zituela, goratzena beran gara isen Atletico Madrid, ez? Simeone Askoke eta Saúl eta 13 kilometro dituen eta hori nobeda dizan 13 kilometro eta gaur honin ez toguz nahi 13 kilometro ditzen duitxunik. 13 kilometro ditzen baduitxu, bai, bien nahi duzu esfortzuiek repetitzeko gaitasune daukena, abiadura piko altuke daukezena, dueluk irabaziko dutzuzena, eta horretarako indarra, abiaduri, entrenamendu asko aldatu da, eta futbola, baloi baten ingurun da, eta erabakisek hartu bidi, eta hori, bai, baina fiziku gero eta garrantzik eixauke. Jagoba, jarraian joko moduko bat egingo dugu, ni hitz ezberdinak luzatzen joango naiz, eta zuk hitz hauei beste hitz batekin, edo gehienez jota ere esaldi motz batekin erantzun beharko diezu. Ados? Bai. Ordoa lehenengoa. Bertzolaritza. Denbora pasa zolagarri bat. Berritxu. Bihotza. Seme alabak. Bizitza. Errege kopako finala. Oroitzapen gazigozu. Sadar. Sadar gure gotorleku. Anoeta.
Be bai. Osasunarekin igoera. Momentu zoragarri bat. Mallorca. Erronka bat. Aurrelaria. Ogibiderik onena. Navarra Arenako bertzoa. Unkigarrixe. Azkena Antoine Griezmann. Crack bat. Crack bat. Euskara, jarraian Jagoba. Euskara da bizitzeko ere bat, ez dut ulertzen nire bizitzi euskara barik. Bale, orain hurrengo galdera euskararekin zerikusia daukana. Duela pare bat urte, bostekoa saria jaso zenuen Iruñan, euskarari ematen aritu zaren eta ematen diozun babesa eskertzeko. Saudi Arabian ere ikusi zintugun dozenaka eta dozenaka kazetari atzerritarren aurrean, ETV-ko kazetari batek gazteleraz luzatu zizun galderari euskaraz erantzuten. Zer suposatzen du Jagobarentzat, berak euskarari ematen dion hori guztia baloratzen duen jende pila egoteak? Bueno, nik uste dut, guk badukagule bosgorailu bat, beste batzuk ez daukena, eta aprobetxean bidugu bosgorailu hori ez. Ez inorraino gehiago gazelako, baina bakarrik urrinago heldu algazelako ez, eta osasunan firma hona banin, helburu zan osasuna aldan eta urrinen eruti, baina azpi helburu bat bai basan Nafarruko goiri ikusitxe, bultza bat emoti euskeriai. Eta horreaz lotute Saudi Arabian adibidez, enaban ulertu 6-7 galdera gazteleraz erantzun eta gero ustot basauela material nehiku gazteleraz jartzeko EITB-en txandi heldu eta galdera hori erderaz jasoti ez. Deskolokaute gelditzu nintzen eta... Gabon Jagoba, Josu Ganuza, Euskal Telebista. El equipo lo ha intentado, pero ¿qué le hace falta a Osasuna, ¿no? Para meter gol? Porque incluso hoy, cuando se podía tirar parece que no tiraba y cuando se ha tirado, mala suerte y hasta 3 ocasiones le ha pegado a los compañeros. Bueno, euskeraz erantzungo dut, ez dut ulertzen hainbeste medixo hori kanpotar egonda, erderaz erantzun. Eta nire erantzun izan, ez ziot erderaz erantzun, ez? 6-7 galdera erantzutxuaz erderaz, ETB-en txandi da, euskeraz erantzun got, ez? Eta, bueno, eukeuan beran hori hartzune, baina, bueno, gero beraz behin aban berba, eta ezken nik uste dut ez dakit, Arabian, ETB baldin bada, nire galderi euskera zen bidabela, ez nik uste dut dano deko gule, ondino burroka honetan asko esateko, eta nik bebai, edozein pertsonak, eta edabidik bebai, noski. Guztiz ados Jagoba. Bukatzen joateko, iragana alde batera utziko dugu, eta etorkizunera begira jarriko gara. Sarrerako aurkezpenean aipatu dut Mallorca futbol taldearekin urrengo 2 denboraldietarako akordioa sinatuta daukazula, edo kontratua sinatuta daukazula. Denboraldi hauei begira jarriz gero posible alda, aurtengo, edo helburu nagusienetako bat, aurtengo denboraldiko arantzatxo hori ateratzea izatea? Bueno, erronka modun hartzen dut eta hori da gure helburu ez, beti aurretik indosune hobetzi ez. 10. postun amaitxu dugu, eta segurazki denboraldi hasieran 10. postu, danok firmauko gaunke. Baina ikusitxe lehenko ditu lizen zelan ibili gazen eta bigarren izan zelan jondo gon, dano daukegu sentazio gazi gozo hori, eta bai, nik uste dut gure helburu hori dela. Urtetik urtera hobetu, talde hobi egin, entrenatzaile modun jokalarixei tekinik handixen atera, eta segaitxik ez, Mallorca, Europako postu horietara erun, edo bentzat saiatu ez, horretan nik uste dute jakin bidogule nun gau esan, baina nik uste dute ambizio hori garrantzitzu dela egunerokotasunin motor hori martxan beti ukitzeko. Ea ala den. Bukatzeko, azkena, zer esango zenioke 16 urteko Jagoba Arrasateri? Bueno, nik beti ukiote helburu modun zoriontu izeti ez, 16 urteaz zoriontu nintzen ditzen naban horreaz. Enaban, espero benetan, nire pasiñoi ogibide bihurtzi, baina, gauza gehiago badaz, ez? Famili bat dauke, lagun batzu daukaz, eta zoriontzu bizina, ez? Orduan, 16 urteko Jagoba Arrei izango notzan, jarraitzeko bardin eta zoriontzu izeten jarraitzeko, baina egixe da, espektatiba horiek 16 urteaz neukesenak, gainditu dute doitxua zela, eta ez, bile juna zelako erabat natural heldu di eta horri balori moten dutzat, ez? Azken baten, nik uste gaur egungo gaztik prisa asko daukiela, harinein edabeldu tokixeta, eta azken baten, zauzen lekun gauzak ondo enbidi, paseñoia zenbidi, leiala izen biza, eta hori itxen mazu, igual helduko za edo ez, hori izpadozu ditzen, seguru zari helduko.
Mila esker jagoak gurean izatearren eta hurrengo arte. Ondo segi. Zeuri alez. Eta hau esan da bukatuzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 23. atala. Mila esker entzuteagatik eta mese bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet, emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazen igukete, asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango dugu elkarren berri, bitartean, ondo segi.